Bueno, zer egiten dugu hor? A ber, ez dut esan, baina ordenare alfabetikoa. Naiz eta abel izan gure guru, bai? Orden alfabetikoa da beste. Zein dira komunitate honen helburua? Alde batetik, noski, ba, Moodle euskaraz erabili ahal izatea. Hori da, importantena eta beste guztien abia puntua, ezta? Ba, gure ikasle eta irakasle izatea Moodle guztiz euskaraz, albadin bada. Bestalde ere komunitate bat osatzea, hau da, partekatzea, iritziak, erabilpenak, esperientziak, ba, gure komunitatearen barruan, ez? Eta dokumentazioa izatea, dokumentazioa hainbat formatutan, izan daitezke bideoak, PDF-ak, baina dokumentazioa izatea euskeraz, ba, Moodle nola erabiltzen den ere, ba, ikasle, irakasle, kudeatzailetzako dokumentazioa. Eta azkenik, bueno, ordenean jarri dez, egia esan haue dira gure lehentasunak gaur egunean. Azkena, izango litzateke ere, ba, ikastaroak izate, ikastaro libreak irekiak edo norke ikusi eta deskargatzeko modukoa ba, euskeraz izatea. Hau da, badakizu, ba, Moodle oso software, oso plataforma ona da, baina guk sartu behar ditugu edukiak. Orduan, abia puntu bat baldin badaukagu, biologiako ikastaroa sortu behar baldin badet, eta aurkitzen baldin badut nunbait, norbaitek egin duela, hasi naiteke, ba hortik lanean, ez? Hori izango litzateke laugarren helburua. Bueno, hor daukagu pixka bat gure komunitatearen itxura. Ez dugu gehiegi landu, ez da oso polita, ez dugu sartu HBOSPEL-en ikusi dugun bezala, baina komunitate horretan zer daukagu ikuspegi xume horrekin. Ba nahi dugu gauza erabilgarria eta praktikoa izatea hor bertan lan egiten dugun ontzat, alde batetik foro batzuk daude, gero lanak ikusiko ditugu, datu base batzuk, eta esteka, ba, hainbat baliabide baliagarrirekin. Foroetan, alde batetik daukagu foro orokorra, foro hau da elkar lanerako foroa. Bertan, ba, esperientziak trukatzen ditu, ekarpenak, probatu dugun, norbaite probatu baldin badu modulu ez estandar bat, ba, hor kontatzeko bere esperientzia, artikuluak agertzen direnean, interesgarriak izan daitezkenak, ba, nola baitor, solasa edo sortzeko lekua da, eta Moodleen erabileren inguruan, eta gure esperientzien inguruan batrukak eta egiteko forma. Bai? Bestalde, badaukagu ere, arazoak eta kezkak ba, foroa, ez kontsulta teknikoak egiteko foroa, laguntza eskatzeko. Egia esan foroa bestak gehiegi erabiltzen jendeak euskaldunok ere badaukagu ba, gaztelaniazko forora edo ingleseko forora ba, jotzeko ba, bueno, joera hori izaten dugu, ezta? Baina bueno, hau ere erabil dezakegu eta hortara ba, gobidatzen zaituzte. Beste foro bada justu ba, itzulpenaren inguruko foroa, ez? Moodleen euskeraketan. Hor itzulpenaren inguruko ekarpenak agertzen dira, zalantzak batzutan ez da erresa, ez? Asmatzea hitz batekin, ba, horatzen dut, duela gutxi egonda override hitzaren inguruko ba, eztabaida, ez? Batzutan igual esaten baldin badugu gain idatzi jarri behar dela, ba, testu inguru batzuetan ez da egokia eta batzutan horra jotzen dugu eta besteen iritziak eskatu, bai, ba, itzulpena hobetzeko. Gero ere, foro ez gain, hori dira hiru foro importantenak, badauzkagu datu baseak. Garai batean glosategiak ziren, horregunean datu baseak hobetsi ditugu. Datu base horietan, alde batetik adibidez hau da itzulpenerako datu basea, hor daude termino batzuk, ba, igual eztabaidagarriak izan daitezkenak, eta hobetsi ditugun proposamenak edo batzutan ere hor daude iruzkin batzuk esanez, ba, nik hau uste du, zeiru ditzen zen zuen, edo testu inguru hauetan hobe da, hau bestea baino. Esan nahi dute, badaudela baliabideak ba, itzulpen horretan ba, lana hobetzeko eta sartzen den itzultzaile, kolaboratzaile, espero du norbait animatzea gaur, ba, sartzen diren berriak ba, aurkitzeko ere, gure jakinduria nonbait gordetzen ari garen. Ezta? Bueno, beste datu base bat duela gutxi ba, sortu zuena, eta gehigarrien datu basea. Hau da, guztio dakizuenez, Moodleen badaude hainbat modulu, bloke, iragazki eta itxura, ba, hasieratik estandarrak direnak, ezta?
baina badaude modulo, ez estandar eta bloketar oso interesgarriak direnak, aukera pedagogiko oso, oso onak ematen dituztenak, eta horietako batzuk jende asko erabiltzen ditu eta ondo dago euskeraz egotea. Claro, horrek bere arriskuak ere baditu. Hau da, modulo bat hartzen baldin badugu probatu eta gustatzen baldin bazaigu, agian ez dakigu sostengoa izango duen etorkizunean, bai? Euskera zen baldin badugu agian alferrik akordana izango da, gero galduko delako, edo igual ja euskeratuta dago eta ez gera konturatu. Orduan, datu bat ze honetan ikusten duzuen ez badago alde batetik zein den modulua, euskeratzen mailan ze portzentaian dagoen, eta baita ere, oharretan, ba, batzutan jartzen dugu, sostengoa iritsi da bertsio honetara, eta oraindik zalantzagarria da, eta bueno, igual, ez animatu zera, modulo hori hartzen, ba, ez pare, edo, bueno, ja norbaitek ikusiko du, ezta? Orduan, datu base honetan, gehigarri ez estandarren euskerak eta maila agertzen da. Hemen agertzen ez direnak, oker ez banago eta baten bat ez badago despistatuta, ba ez dago euskeraz. Bai? Bueno, hala ere, bueno, datu, hemen daude laurogeita zortzi plugin gehigarri, orokorrean, modulo, blokeak, iragazkiak, itxurak, eta horietako 70 inguru dira, ba, jende gehienak, asko erabiltzen direnak. Bai? Orduan, esan daiteke, bai bertsio estandarra, bai plugin ez estandarre ohikoenak euskeraz dauzkagula. Zertai batean edo beste. Abelek ondela pare bat urte egin zuen azterketa orokor bat ikusteko ea unibertsitateetan eta egia jartzen duen model horietan ze plugin dauden orokorrean zintu dira zabalduenak horietan indarra jartzeko. Orduan, horietako gehienak eguneko egunean eusko portzantai altuen euskara daude. Eta beste batzuetan da bakarri ba norbaitek erabiliko plugina euskeratu. EHOK plugin batzuk eneritzek adibidez EHOK erabiltzen dituen batzuk euskeratu ditu eta hemen dauzkagu eskuragarri. Guk hemen erabiltzen ditugun beste batzuk ere bai. Baina bueno, edo zeinek erabiltzen duen eta euskeratu nahi baldin badu, hori. Plataformetan ere euskeratu dezake eta guztien eskura jarri. Hori da. Bueno, itzulpenaren, bueno, kateko buruen garapena. Bai, kateak, badakizu ez, esaldiak esan dezagun edo, bueno, ba, inglesez daudenak, euskeratu behar direnak, hori ikusten duzu evoluzioa, ez da? Ba, 2.0 bertsiotik ona, ba, asko igo dela, azken 7-8 urteetan, ba, 10.000 kate berri edo sortu dira, batez ere GDPR edo zera, datu babeseko legearekin ba, asko onditu zen gauza eta ikusten duzu joera ba, gero eta gehiago egotearena dela, ezta? Batzuetan horren aurrean holako impresio bat izaten dugu, ezta? Sisiforen lanak eta bukatzen dezunea zerbait itzultzen, ba agertzen direla beste kate batzuk atzetik, ezta? Baina bueno, eskerrak euskalduna garen eta horri aurre egiten dugu, ez? Sisiforen lan horietan amore ez emateko ba noski, estrategia bat behar da. Eta estrategia izan zen, hasiera batean lehenbizi, kate importanteenak edo lehenestea. Erabakitzea, nondik hasi behar den edo zer bukatu behar dugun lehenago. Eta lehenetxi genitunak izan ziren batez ere ikasleek eta irakasleek ikusten dituzten kateak. Bai, kudeatzaileak, bigarren maila batean geratu ziren momentu horretan. Eta 3.3 bertsioan, ja, hoie guztiak euskeratuta zeuden. Badakizue gaur egunean 3.6 bertsioan daudela eta 3.7 orain maiatzaren 20 aldera edo aterako hemen da edo hori aurre ikusita dago. Eta 3.5 bertsioa ja 100tik 100ean euskaratuta zegoen mugen. Bai, katelen etxeak, bai beste guztiak ere. Bertsio estandarra guztiz euskaratuta dago. Bueno, bai eta ez, atzo hau gaur esateko atzo itzuli ditun laukate. Eta bai, gaur, bueno, azken orduan ez baute zer sortu. Sortu dut. Eunetik eunean, 3.6 bertsioa euskeraz dago. 3.6 bai, baina. 3.6, ez 3.7 ez. 3.7a, maiatzaren 20an publikatuko denez, gaur egun, eunetik egunera, kate berriak agertzen dira. Orduan, maiatzaren 20an kate guztiak egitzea, ia ezin eskoa da. Zer, bezperan, kateak agertuko da, fijo. Baina, bueno,
baina uneko laurdeita, emeretzi, koma, bai, ez dakiz zer bat. Handik bi astera dela euskago. Ego gongo da, hori ikusten duzu, euskeratutakoak hori gorrien dira, eta horre gunean, 3.6 horre gunean indarrean dagoena, bai, dagoena. Bueno, zein da orduan egoera gaur egunean? Bueno, egoera da, lehen esan dudan bezala, Moodle dagoela hizkuntza eta guztietan, ia 160 hizkuntza. Badaude 6 hizkuntza egunetik egunean daudena guztiz itzulita 3.6 bertsean, jatorrizko ingelesa barne, bai? Orduan euskararen egoera ona da. Bertsio estandararen 26.792 kate, bueno, egia esanez, gehiago dira, ze hau sortu benetik ja aldatu da kopurua, baina tira. Eta lehen esan dudan bezala, ba, 88 gehigarri ez estandar, 8.500 kate gehiago. Bai? Bueno, Eta baina pizketatzeko, ez hizkuntza horiek dira, ingelesa bera, frantsesa, japoniera, espainiera, Mexikoko bertsioa. Mexikoko. Eta hungarira eta euskara. Gaur egun hori da egoera, eh? Tamainagatik. Espainera, ingelesa eta euskara hor daukagu. Bai. Espainera, Mexikokoa, beste goza bat jakingo duzu gehien, baina gaztelania jartzen baduzu jarri internazional, ez jarri espainol Espainia, ze hori oso oso baju dago itzulpenean, proiektua abandonatu da. Eta jartzen baldin baduzu Mexikoko gaztelania, baina espainola, ba, asko zobete. Igual loizean behin kuate esango dizue, baina egunetik egunean da. Bai, hor, engaztelineako mantentzeien nagusia mexikarra da. Hor, Mexikoko berzio eneko egunean dago eta bestia, ba, beti ez. Bueno, lehen aipatu dut ere ikastaro irekiak, ez? Moodle-en, moodle.org, horrez gain, badago ere moodle.net, hemen daukazue, bere itxura eta moodle.neten ikastaro irekiak igotzen dira. Orduan, erakutsiko dizuet. Hau da, moodle.net webunea. Eta usotuta. Ni beti Linuxekin ibiltzen naiz eta honek ematen dit sakudido, fatiga bronkial, baina bueno. Moldatuko naiz. Vale, ba. Bueno, lehenbizi hizkuntza aldatuko dugu, ze euskeraz ere badago moodle.net. Ba. Hemen ikastaro bat bilatu nahi baldin badugu, honena da erakutsi gehiago honetan irekitzen ditugu iragazki guztiak bilaketak egiteko. Eta adibidez, bazen ikustea euskeraz zer dagoen, ez? Gauza askorik ez, gero ikusiko dugu beste hizkuntzekin konparatuta ez dela ingutsi, baina hor agertu dira 7 ikastaro. Ikastaro hauetakoren bat interesatzen baldin bazaigu, hor daude, toi horietan, jeitsi ikastaroa, ba, bueno, lehenbizi ikusi nahiko dugu, zer dagoen barruan, ez? Orduan, bisitatu demoa, hori bai, demoa bisitatzean, bisitari gisa sartu beharko dugu, eta hor daukagu aukera ba, ikastar horretan kuskuseatzeko, ikusteko interesatzen zaigun, ala ez beti erne ibili ze bertxo dagoen, ea modulo zea, ez estandarrik daukan, ibili, eta bueno, hau izan daiteke abia puntua gure ikastaroa prestatzeko, edo horrela erabiltzeko beti ere lizentziak guzten badigu, eta normalean hemen jarrizkero, ba, Creative Commons izango dira lizentziak, ez? Orduan, interesatzen bazaigu ikastar hori, berriz bortatzen ez Moodle-netera. Ba, gaur daukagu beste botoi batean jetxi. Eta segurtasunka kopia jetxi, eta eramaten dugu gure ze plataformara, eta bertan berreskuratzen dugu. Euskera 7 bakarri gabe, baina behiratu dezakegu ba, hizkuntza guztietan edozein hizkuntza jarrita. A ber, eta orain gaia, bueno, hemen gai pilo bat agertzen da, baina asko daude gutxi. Hau ez dago prestatuta, baina musika bilatuko dut. Ze naturopatia ez da zer. Musika, bilatu ikastaroak, eta adibidez hor daukagu
bat gaztelaniaz, los orígenes de la notación rítmica moderna, eta beste bi alemanez. Bueno, ba, gauza bera. Daitezke, bertara, ikuskuseatu, bizitatu demoa, eta interesatzen bat zegu, deskargatu, eta gian, itzulpena egin, zerbait egokitu, eta hori bai, erabili dugunez, ba, ondo gongo litzake gero ere, gure bertsio berria, entrako invitado, kasu honetan, ba, igotzea, eta... Bale. Ordan hori da beste goza bat askotan ahazten duguna, ezta? Ba, Moodle ematen digute doainik, baina guk ere eskaini dezakegu komunitateari zerbait eta guztiok partekatu eta ez hasi hutsetik gure ikastaroekin, ez? Ba. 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 Hor daude ikastaro kopuruak Moodle.neten daudenak, 268 ikastaro daude. Desente, baina, bueno, inglesez asko daude, normala denez, 84, alemanez 48, gaztelaniaz 23, bueno, bertxo guztietakoa, batzuk oso zarrak dira, ere. Frantsesez 10, errusieraz 9 eta euskeraz 7, beraz euskera da 6. Rankin horretan, gero daude asko ba, ikastaro bakarra, dutenak edo, baina, bueno, hori ikusten duzu, hobetu dezakegula, baina, bueno, rankinean ere ez gaude gaiz. Uste me duzu break bat. Moodle atxekun kontrolatu gira, kurso oso bat publikatzea saia dela. Osa, oso txuku neuki behar duzu kursoa publikatzeko paus hori emateko. Eta ari dira Moodle.net plataforma pixkate filosofia aldarazten, eta pixkate modu eta jarduera eta gauza txikiagoak publikatzeko komunitate moduan bilakatzen. Zikastan oso da, baizik eta... Hori da, eta asmoa da, pixkate Moodle.net ofizial bat egongo dela, baina norperak badauka bere Moodle.net bat instalatzea bere erakundean erabiltzeko, eta elkarren artean komunikatuko dira. Bizkate filosofia kolaboratibo horretan pausu bat eman nahi dute, norberak berea instalatu eta bizkate kombinatzeko biak. Orduan egongo dira hor, gero nahi guztu demoren boku edukutzeko izuetze. Horretan ere parte hartu dugu eta euskaraz badago ja da, demo bat dago bakarrik, baina bueno, bizkate kontzeptu da ulertzen nahi dut. Baina gero, ikastaro osoak partekatu beharrean ja izango zen baliabide konkretua partekatzen. Bai, batzutan jendeak ere pentsatzen du igual irudi honek izango ditu eskubide batzuk ez naiz ausartzen hor jartzen, ba, bueno, gauza hiengatik bat pixka bat horriz du, ez. Bueno, beste eremu bat lehen aipatu duguna da zea eskuliburuak edo tutorialak, ez? Duela ja urte desente, 12 bat urte egin genuen tutorial bat aprobetxatuta ere Moodle-en barruko dokumentazioa 300 orriko tutorial bat. Jende asko nahiago du oraindik, batez ere adin badauka du papera, ez da, gauza hauek irakurtzeko. Eta, bueno, tutorial hori... Ba, jetxi dezakezue PDF formatuan, hau gero zintzen ditatuko da, ez da? Bai. Orduan hor daukazue, esteka, jesteko, 178 bertxokoa. Orduan oso ezberdina da, gaur egun garekin konparatua, baina gauza batzuk ere argitzeko balio dezake oraindik. Eta gonbidapen bada, ber norbait animatzen den ere, ba, zerbait berriago bat egiten. Zeguk kateak itzultzeagatik, ba, ibili gara pixka bat gauza hauek albo batera guzten. Baina paperezkoa edo PDF-koa pixka bat atzeratuta baldin badago, ba, duela gutxi, ba, Andoni lehen itzaldia eman duna, ba, erakutsi zigun AEK-ak ere ba, egin ditula hainbat bueno, gida edo bideo tutorial motzak eta bueno, guztion esku jartzen ditu kanal batean, YouTubeko kanal batean lehen irikidet bai, hemen dago lehen esan dudan eskuliburua, baina bueno, horri asko dira baina zarkitua. Eta hemen ikuste dituzte badaudela batez ere Andoni lau kanal, ezta? Moodle ikasleentzat, hainbat esan dezakegu pildora motzak, ba klikatzen badego. Ba
dena gertzen da, irekitzen diren bizikoa da Moodle mobilen, ba, ikasletza, baina hor daukazu, Lightbox Gallery, foroak, berrikuntzak iru lau, denetari dago, pizten batzuk igual zaharkituta egongo dira, bestea berriagoa, baina bueno, ikaslei esplikatzeko ba, foroan nola funtzionatzen duen edo, hor daukagu, ez? Eta beste bat irakasleentzat ere, Moodle Online tutorentzat, eta gauza bera, ba, irakaslearen ikuspegitik, ba, galdetegiak egiteko, Moodle Mobile, audio, video, ba, nolako. Eta gero beste bi kanal, zuzenean Moodle-ekin harremana ez dutenak, baina gaitasun digitalak, ez? Ba, bastakit irudi bat, audio bat, nola moldatu, ze baliabidea euskagune interneten hortarako, bai irakasleen ikuspegitik, bai ikasleen ikuspegitik, eta bueno, eskertzekoa da, horako baliabideak guztion eskura jartzen, ez? Pixka bate denetari dago, beraz, ez pentsatu denik sekulako, bueno, dago, dago nahi dago. Hore, kuskuseatu, begiratu eta zerbait komeni bali mazatzen. Gutsi gara, guztion beharrak osantzeko dira. Bale, bale, azkenean, azkenean, gauza horrek ez dituzu egiten planifikatuta, gero. Eta ez beharra sortu ala, joten zara pilatzen eta gertatzen zuzitzen zuzen genuen momentu batean. Bueno, baditugu, ba, berrundapiko bideo, eta guetatik, Laro gaita mar, bueno, indikan igual erabilgarri daude, ba, venga, txukundu ditzagun, berez jau jortu betzen den, txukundu eta kitxo. Eta ikasle eta irakasle entiezketan dik, entera dira, gustatzen zitezken gauzak edo duan. Hori, hori bai da txipaldaketa bat, ikasleak galdetzen dizunean, eta hau nola egin daiteke. Eta horan, erantzun beharrean, berari bakarrik foroan, egiten duzu bideotxo bat, 10 minutu gehiago gastatuta, baina hori hor dakazu. Eta horan pixka bat idei horrekin. Orduan ondorioz, pixka bat laburbiltzeko, Moodle euskaraz, komunitatean Moodle-en egoera osasuntsu dago, batez ere itzulpenari dagokionez. Azken urteotan eman da aurrera pauso handia horretan, baina hala ere laguntza guztiak ondo etorriko dira, maila hori mantentzeko. Dokumentazio ba, pixka bat baztertu dugu ba, itzulpenari lehentasuna emateko, eta orduan hor bai jarri daitekeela indarra. Bai. Eta bueno, ba, erabilpena lehenetsi dugu, ez? Bestalde, zertan lagundu daiteke, orain da momentua ies egiteko. A ber, ba, euskeraketaren maila altua mantentzen, lagundu dezakezu, baita ere akatsak aurkitzen. Ze batzutan kateak itzultzen dituzunean, badukazu kate bat ingelesez, itzultzen duzu, testu ingurua ez dezu ikusten, erabili arte batzuetan, lehen komentatzen duen hor bazkarian, from jartzen du, from zer da, nondik, noiztik, nor, mezu batean, eta erabili arte ez dezu ikusten. Bai, orduan batzutan ikusten baduzu akats bat, sartu foretan, bidali mezua eta bere ala zuzenduko dugu. Gehigarri ez estandarrak euskeratzen, animatzen bazarete, gehigarri bat instalatu baduzu eta ondo funtzionatzen badu, euskeratu, edo guri eskatu euskeratzeko, denbora eta adorerik ez baduzu, esan nahi zu, hau, eta jarriko dugu gure zerrendan, aldugunean, ba, eskua sartzeko. Bai? Ba, dago, inkluso beste bakiente bat, da, zure Moodle instantzia pertsonalizatuan badukazu hizkuntza kateak aldatzea. Baina horrek eraina dauka zure Moodlean bakarrik. Hori, zurean egin beharrean, hemen egiten baduzu, zuretzat eta beste guztientzat eskuragarri daukazu. Horren, esfortzu berarekin, lortzen duzu, komunitate guztiak hori erabilera izatea. Eta zurean egiten baduzu, okerez banago, hizkuntza eguneratzean, badiko, ez dizu, desagertzen da. Horregatik. Orduan, askoz, erosoagoa da ere horrela mantentzea. Gure kasuan behintzat, nik nahiago dut horrela egitea, gurean bakarrik egitea, baina merkeagoa da denbora. Eta ez izan beldurrik ez da filologoa izan behar hortarako, eta gainera itzulpen horiek errebisatuko ditugu beste batzuk. Ni batzutan ba ezakit, baldin badago modulo bat formulazio kimikoa, ba, nik ez dut eskua sartzen, ez da nire gaia, ez da hortarako interesgarria da egotea era guztietako pertsonak, ez? Ba, matematika eta ba, enetarik egiten dutenak itzulpen horietan. Beti, gainbegiratzen dira itzulpenak. Dokumentazio euskeraz prestatzen, igual prestatu dituz zuen ikastetxetan edo unibertsitaterako ba, zea eskuliburu batzuk, ba, konpartitu eta edo ikastaro irekiak, ikastaroren bat, edo ikastaro zati bat, esan inigo esan duen bezala, ba, Moodle-netera igotzeko posibilitatea. Edo bakarrik komunitatearen foroetan parte hartu,
zuen esperientzia kontatu, laguntza eskatu, ez jo beti gaztelaniara inglesera, saiatu lehenbizi euskera, eta ezin badugu, saiatuko gara, ba, beste komunitateak ere hor badude. Bai? Eta nola laguntzen da, nola den itzulpen hori, uste den gara badako. Bai. Itzulpen hori, teknikoki ez da zaila, itzulpen hori egiten. Bai? Beira, alde batetik, moodle.org guztiok ezagutzen duzuena. Ba, imagina ezagun, ba, plugin bat aurkitu duzuela, ba, pluginen lekuetara, Gorbeian, ez dakit irakurtzen den edo neko, lausotuta dago ez. Baina, hori daude pluginak. Eta eman dezagun aurkitu dala plugin bat, bloke batera jungo naiz, bloke beti izate dituzte kate gutxiago, ezta? Lehenengo blokea, Moodrain Motivated Block. Zer da hori? Bale. Ez da oso handik uste. Hemen goian agertzen da blokearen izena. Block Motivated, hori da blokea. Azpitituloan ere bai. Azpitituloan... Horren azpian, bigarren horroan. Bale, hemen ere agertzen da. Igual hogeito irakurtzen da. Bale. Bueno, bagoaz... Eta, bueno, lehenbiziko gauza, kontu bat ez daukagu hemen, ireki beharko genuke, hortarako lagundu orain honetan klikatuta, ba, eskatuko zenukete, ba, nirango zenukete kontu bat, barrua. Nila badaukat. Esatuko naiz. Bitartean, argi datu da dira, ez eukio durra, hemen gauzak idazteko. Ze, berez, edonork idatzi dezake, baina beti dago bigarren maila bat dela, hizkuntza paketearen arduradunan garela Joan, Abel eta hirurok honetan. Orduan, edo zer proposatu ezkero, gero guk ikusiko dugu eta onartuko dugu hori. Orduan, ez euki beldurrik proposatzeko edo zuek proposatu eta gero ikusiko zer den eta onartuko dugu. Bai, eta itzulpena egiten da, pausoka esan nahi dut, 20 kate, gaur edo 15, beste egun batean beste batzuk, ez pentsa, ba, blokea baldin baditu 200 kate egin behar dezuela dena atakada batean, ez? Baina guretzat hobeto, ez? Errekesantzea berreunkate. Orduan, amos itzultzailera noa. Eta hemen, lehen ikusi dugu, ez da, nola deitzen den moduloa. Eta bertsioetan, behiratzen dugu, ze bertsioetarako dagoen modulo hori. Kasu honetan, hiru bostetik, hiru batetik, hiru seira. Orduan, noa, eta 3-6 aukeratuta dago, ze da azken bertsioa, ez da? Eta hemen, egatzen dut, blok izena. Eta, ja, berak bilatzen du modua. Hor klikatu, gorde iragazkiaren ekarpenak, eta horrein agertuko zaizkit, kate guztiak. Eta asuntoa da, 64 daude, eta asuntoa izango litzateke hemen jutea, another section, ez dakit, beste, tal, iupa. Ba, eta horrela jutea. Auzion, zein da, subasta, enkantea, eta horrela poliki-poliki, bukaeran, ja, batzuk egin ditudanean, edo aspertzen nahi zena, edo nekatzen nahi zenean, joan lan eren gura, eta hor, ja, bidaliko ditu, eta norbaiteko nartu beharko ditu kate horiek. Erresa da, prozesua erresa da, kontu bat hemen sortu, joan itzultzen, eta beti goera batzuk gain begiratzeko. Ezta? Hori egin, edo proposatu, guk egiteko itzulpena. Eta bestea, goran goian filtroetan ez badakizu ze modulo den, zelantza bat dira, zezer konpondu nahi duzula, akatz bat ikusi duzuta, ez dakizula non dan, bloke konkretu bat aukeratu beharrean, hor da kasu behian, estandar. Estandarra horretan klikin ezkero, bloke estandar guztiak markatuko ditu, eta horietan guztietan ingo du bilaketa. Horten zuko daukazu testu bat bilatu nahi duzuna, danak markatu eta aukera gehiago botoian, sartu testu hori eta bilatuko dizu. Aztu zein den blokea hori
errexago. Edo guztiak. Hor geratu da memorian, katxean, blokean, eta estandar, baina bai. Edo, bueno, badau dure, bai. Edo baukazu filtroa jartzea, katezea atzera. Filtroa jartzea, fata bidenak, ez zer, testu hau bilatu, nahi duzu. Baina, bueno, hamar minutu geratzen dira, baina galderari bali badago. Zer, komeni da beti azken bertsio hartzea? Bai. Zu bali badakaz, imaginatu, 3.4. Bai, komeni da beti azkena horrek egukiketu dituelako normalean kategaien. Orduan gero guk hemen onartzerakoan modu erraz batean daukagu atzera dana kopiatzea. Orduan, zuen ikusmodutik azkena itzultzearekin gero atzera kopiatzen ditugu danak eta ja, atzereko guztiak itzulti eta egongo dira. Sistemak zabaltzen. Osa, que nahiz eta guk 3.4 ekin aritu eta horrengo saltoa izango baina zei edo. Beti azkenean, bai. Erratu behitek, kate berriak izatea biletan, egual 3.6an dauzkazu zutaz ikusten juzunak eta besteren bat. Baina, beti azkenean goan eta gero atzerako kopia gukiten dugu modu zara zorean, bako kateak zabaltzea eta... Eta sistema egiten duen automatikoki, eta handik, 10 minutura edo, ja, badago eskuragarri. Eta gure plataforman sartu eta eguneratu hizkuntza, kudeatzaileak egin modu, eta model 2.7tik aurrera, kontrako ez baduzue, model bera egunero konektatzen da ona, eta kate berri baldin badaude deskargatzen ditu. Osa, zuek ezen egin gabe, urrengo egunerako egiko dituzu danak prest. Bestela, eskuz ere egin dut. Lehen etxita egon behar du, hori bai, eh? Igual, bai. Eskuz baldin badaukazue, konprobatu behar da. Bai. Berez, kontrako egin ez baduzue, horrela ez du. Lehen, tipatu zu dokumentazioan hor egindako PDF hori, eta okrasman hau, ez dakite, aipatu duzun, gero badago Moodle Docs laguntza, eta laguntza hori euskaratza erreza eta interesgarria iruditzen zait. Beti, bueno, begiretzen duzu pixka zer dago ingelesez, zer dago gazteleraz, eta, bueno, referentzia bat eukitzeko, eta jendeak... Eskulibur hori sortu zen batez ere Moodle Docsetik. Hortik hartu informazioa, gero osatu, eman itxura, zera, pantai argazki batzu gehitu, baina Moodle Docs azken urteotan nahiko alde batera utzi dugu euskeratzeko Moodle bera, ez da horregatik... Historia da PDF beti dute zahartzeko, beti zaharkitzen dira, eta Moodle Docs... Lan erraldo, ja. Ba, ba, bi, izugarrizko lana, baina normalean laguntza behar duzunean, nik bintzat Moodle Docs era... Ja, ingelesen eta gaztelen artean diferentzia handia da, hor? Bai. Nik normalean ingelesekoa ikusita eta ze erritmoan aldatzen dan, erritmo hori mantentzea, guk euskaraz eukitzeko hori guztia, zinezko da, lehentasun batzuk jarri eta, horren ja, lortu dugu lehenko dunean Moodle bera euskaraz izatea, saiatu gaitezke komunitatean pixkate txukun jartzeko esfortzu egin dezakegu, baina saia da hori, erritmo hori nola mantendu, ez? Nik, ja, hasieratik ja, ingelesera jotzen dut. Ze badakit anegongo dela beti honeko unean, eta gazteleraz eta euskaraz beti gutxiago, gehiago inoiz. Gaina Moodle-ek dauzkan rolen artean, zabalduena da ikasleen rola, ez da, orduan. Normala dena da, lehenengo ikasleen ikuspegi hori nolabait betetzea, eta noski lehenengo Moodle bera, eta bero, adoxetan eta aukera bat ima dago ikasleen ikuspegia, irakasena eta administratzaileena zer esanik ez, hau txe gaude, baina. Administratzaileena inglesera jotzea nik ikun duena nahiko ikua da, ikasle batek agien ez duen. Baina nik ez dakat ikaslean ikuspuntu hori horretan lan egiteko edo dokumentazio hori txukuntzeko. Hor beharko da beste profil bat, igual irakasle profilat argi daukana ikasle batek zer behar duen. Horre baduka guzerein. Ingelesez ondo moldatuzkero, hobe jotzea ingelesez azken dut. Gainera, Moodle-ek berak baduka jartzea, Moodle Docs-erako esteka danak dagokion hizkuntzan erakutzi edo danak hizkuntza berdinean. Nik daka jarrita danak ingelesez daki delako, ingelesez beti egongo dela esteka hori. Galderatxotan, osea... Hori da, bai. Bai, batutan galdera erakutzea izun mesu bat, eta gehiago jakiteko egin klik hemen. Hor joten zara Moodle Docs-era. Hor, normalean, zu euskaraz nabaiatzen badimaz haude, zeiatuko da Moodle euskaraz ekeo
bertzia topatzen, baina gertu daiteke existitzea. Edo ez de, ez egotea azkenengo bertzioan eguneratuta. Moodlek berak eskentzea izo aukera, zego, beti ingelesek ora ju. Gainera, eskuliburu hori egin genuen garaian, ba, Abel, Kamatxo eta Pedro Lombide nahiko erreta zeuden, ze lan handia egiten ari ziren horretan, eta jendea jotzen zen. Jotzen zuen beti gaztelanera, inglesera, eta esatu duten, hain lan handia egin, eta gero ez du etekinik, ez? Hori geratu zen pixka zokoratuta. Baina, bueno, noiz bait eskua sartu dago ez ari. Muskuloa geratzen ez ari. Hor izaten da, gazteleraz ni bitza referentzia, zen da, Madrilgo Complutense, uste du da, dakala manual bat, hori izan daiteke... Horregatik esaten dut, igual norbait edo, ga, universidadean, edo manualak ikaslentza, irakaslentza, eta bueno, hemen parte katzeko. Hori bat zen du, bere. Eta, gaztelaniaz, hau? Batzutan izaten dira, diru laguntzak, ez da gizazu proposatzen duzu ze euskaratu, eta igual izan daiteke ideia bat ere. Profesional batek egitea diru laguntza. Bai. Bueno. Bala ez bazan, sarna zatela gara bazan. alderarik edo proposamenik edo norbaitik bere gure ikusten du prest hemen eskua botatzeko, o batzuk. Andonik eta Eneritzek eta batzuk egin dituzue, osa. Alexek bai foroetan idatzen dituzue, inoiz, ez? Oain datorrena beste batalla dantzekoa, ose... Bai. Bale, ba... Eta igual noiz bai, di batallak elkartu beharko ditugu, ezta? Bai. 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 Hor, berez, Moodleko itzulpena, euskarazko bertzioa, beti bila bere kaxa eta ondela bi urte libresale barruan sartu genuen pixkate indarrak batze aldera. Eta, bueno, ja libresaletea hartzen dugu proiektu moduan eta dana. Horri indarrak batu behar dira, gutxi gara, zeke batu gaitezen zen zen. Batxutan badira, zera txiki batzu. Deskargatu, kargatu, jeitzi, igo, bai, bai. Kapsulak eta enbotatze. Enbotatze, kapsulatu, bai, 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 bai. Euskalduna gara, fari batean, bai, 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 urte bete dola, topatu dituen, hogei termino ezberdin, ba, oza, Moodlen bertan, modu ezberdinetan itzulita zegoen. Ba, bon, jarri gaitezen ados eta bat erabaki dezagoen. Balore, balio, bai. Batzuk, zuzenean gaizki zeude, baina beste batzuk ziren, ez da bera garriak, ba, nik uste dut hau, nik dut beste hau. Ba. Eta ero erabaki hartzen duzu, bilatzen duzu, eta mila boste hon aldiz, ba, Vale, ba, ez da, eskerrik asko, Juan.